ongi etorri Arantzadi Zientzia Elkartera. Ni Arantzadi Zientzia Elkarteko komunikazio arduraduna naiz. En la Sociedad de Ciencias Arantzadi nos dedicamos a la arqueología, sobre todo investigamos nuestro pasado a través de metodología científica y arqueológica. Aquí en la Sociedad de Ciencias Arantzadi trabajan especialistas en el mundo de la arqueología, historiadores, antropólogos y también tenemos departamentos de biología donde tenemos especialistas en botánica, en mamíferos, etc. Primero vamos a ver los diferentes yacimientos arqueológicos que tenemos en nuestro territorio. Les vamos a mostrar qué tipo de materiales encontramos y sacamos de la tierra de cada uno de esos yacimientos y vamos a poder también hablar con arqueólogos y arqueólogas que ahora mismo están actuando en nuestro territorio en diferentes yacimientos. Este año nos hemos querido adherir al reto de la First Lego League porque este año está dedicado a la arqueología, que es nuestra pasión, y además queremos potenciar las vocaciones científico-tecnológicas dentro de Euskadi. Etorri gurekin. Bisita hori egin baino lehen, pixka bat esplikatuko dizuet ze aztarnategi mota dauden. Hor argazkian ikusten dira bi pertsona. Beste batzuk zeuden gauzak ateratzen, zulotik edo kobazulotik, eta bi arkeologoek daude materialak ikertzen eta begiratzen. Gaur egun taldeak oso handiak dira. Bakoitza espezializatzen da gauza batean. Hemen daukagu beste aztarnategi mota bat. Aire zabalean dagoen aztarnategi bat da, hor ikusten dira estruktura batzuk, harrizko paretak, beraiek egiten ari dira pixka bat jakin nolakoa izango den, hemen herrixka bat. Begira, hemen daukagu beste talde batzuk. Aztarnategia da erromatar garaikoa, bilatzen dituzte materialak hor jarri dituzte eta ikusten duzue ze talde handia den. Hauek gerra zibila garaiko aztarnategi bat da. Bilatzen dituzte gerra batean hildako pertsonak eta beraiekin dauden materialak, balazorroak, hildakoak zeramatzan gauzak, materia pertsonalak eta horrelakoak. Beste aztarnategi mota bat, neandertalen materialak bilatzen dituzte. Zulo handi bat egin behar dute eta zuloaren barruan sartzen dira eta hor bilatzen dituzte aztarnak. Hau da aire zabalekoa, ezberdina da. Aire zabalean dago, estruktura batzuk daude, materialak aurkitzen dituzte, baina ere bai jakin behar dute nolakoa den aztarnategia, egin behar dituzte planoak. Oso manuala da lana. Zakit ezagutzen duzuen irulegiko eskua. Brontzezko esku bat zorioneku jartzen zuela, bai? Baina ez da latina, baizik eta latina baino lehenagoko alfabeto batean idatzita dago. Erabiltzen diren erramientak da paletina, gero ere bai pintzela bezala garbitzeko, eta hor juten da poliki azaleratzen materiala gorde egiten da poltsa batean sedimentoarekin. Lur hori ere begiratzen da zenbat urte dituen, jakiteko zenbat urte dituen eskuak. Bai, hori da patina. Garrantzitsua da hori ere bai eukitzea. Hemen ikusten da zenbat gauza sartzen dire jokoan arkeologian. Interesgarria iruditzen zait, estratigrafiarengatik lur azal ezberdinak ikusten direlako eta geroz eta berago urte gehiago izango du. Orduan hor jun behartzea zuk ere bai jartzen data bat. Eta gero ere bai garrantzitsua da jakitea arkeologoek ez direla jartzen materiala bilatzen edo non. Beraiek lehenago ikerketa bat egiten dute. Adibidez egin daiteke geofisika, georradar batekin, material batekin, egiten da lurrazpiko argazki bat. Eta orduan lurraren radiografia begiratzen dute eta esaten dute, begira hemen, hau dago ondo, baina hemen badago zati bat arraroa, beltza dago, forma ezberdina dauzka, orduan hor zulatuko dugu eta hor begiratuko dugu. Hau da, neandertalen materialak aurkitu zituzten lekuak. Ikusten dituzue zuloak, zenbat pertsona dauden lantzen. Hemen ere beste gauza bat bilatzen ari dira, urrezko material bat da, eta aurkitu zuten erromatar garaiko eraztuna. Eta gero horrelakoak ere aurkitzen ditugu, aztarnategi hauek ere induztu behar dira. Gerra zibila garaiko fosak ere induzten dira, eta hor, daude familiar batzuk, ari direla beraien familiarrak bilatzen, eta orduan egiten dena da, induztu, bai? Eta bere familiarrei bueltatzen zaie
familiarkidearen hezurrak. Hauek dira monumento megalitikoak, eta hor ikusten duzue, monumento hori berez, zeuden gordetak lurrean ez ziren ikusten, gero aurkitu ziren forma, aurkitu ziren harri handiak, eta egin dutena izan da monumento megalitiko hori jatorrizko tokian jarri. Guk ulertzeko nola zen toki hori, nolakoa zen, eta nola zen megalitoaren forma. Horretarako egin behar dituzte ikerketak, planoekin, lehenengo industu, jakin nun dagoen zer, gero plano batzuetan jarri, forma eman. Hemen ja ordenagailuak eta teknologia sartzen da. Ordenagailuarekin egiten dituzte 3 dimentsioko forma, berdina egiten da aztarnategiekin. Hori gero, pixkat jendeari erakusteko, edo ikerketa ezberdinak egiteko, eta bar, edo museotan ere erabiltzen den modeloak dira. Leku desberdinetako aztarnak dira hauek. Pieza handinak, hezur handinak, banan-bana hartu, kokatu egiten ditugu estazio totalarekin, gure planoak egiten ditugu, eta esaten duzu, hemen ibili ziren horrelako gauzak egiten. Baina lurrian, lokatzetan badira gauza asko, begikin edo momentu horretan eskapatzen zaizkigunak. Partzela edo eremu txiki bakoitzeko lur guztia neurtu, jaso eta laborategian prozesatu. Uretan sartu, uretan lurra sartu eta gero ikatza igeritan ateratzen da, hori jaso egiten dugu eta bialtzen ditugu adituari, eta gero gelditzen zaigu hau guztia. Hau da kareharria, hau da kobazuloen paretatik eroritako pusketa bat, edo mendiak botatakua. Materialez beteta dago. Horrek emate dizkigu datu batzuk. Informazio guzti hori ezin dugu bota, komeni zaizkigun gauzak separatu gabe. Adibidez, beste kobazulo batetako, antzeko garai bateko hezur multzo bat. Hau da, gizaki batzuek egindako okupazioaren aztarnategi bat. Adibidez, hau da, hartza baten hagin bat. Hezur pilo hau montatzerakoan ez dago agente bakar bat. Gizakia bezik eta beste eragile batzuk ere bai. Orduan kontuz, informazioan hasterakoan. Datazio baterako hezur bat argi eta garbi gizakiak manipulatu izanaren adierazgarriak dituela. Kasu honetan, zeramika daukagu, hau da, brontzaroko zeramika ontzi baten, ez dakigu zenbaten zatiak. Hemen janaria gordetzeko ontzi handiak geneuzkan eta gainera mailerako zerbitzurako bajila txikiagoa edo kontenedoreak besterik ez. Hori guztia interpretatzeko, nire erronka guain da, pieza guzti horiekin remontaje bat egiten hastea. Hau da puzzlea egitea. Eta aurrun ikusikoet, ontzi bakar baten edo biren edo hiruren zatiketa euskala. Nik lan egiten detela erdiaroan eta aro modernoan. Guk aurkituko ditugu eraikuntzak, hormak, egurraren arrastoak, gizakiak batzutan, zeramikak ere bai, baina ja normalen beste mota batekoak dira. Beraiek adibidez askotan baldin badaude labanarekin kobazuloak suabe-suabe, gu egongo gea txurrarekin eta mailuarekin. Harriak puskatzen edo zerbait irikitzen edo, lan egiteko era zentzu hortan pixkat desberdina da. Gainontzeko guztian, materiala jasotzeko garaian, tratatzeko garaian, dena berdina da. Guzti hauek dira lekeitiokoak, garraitz uhartekoak. Bakoitzari zenbakitxo bat jarriko diegu, ingo dugu inventarioa, bakoitza bere boltsan sartu eta dagokion gordaiura eraman. Hau oso berezia da, zenbateu kareta bat, atera da bakarrikan aurpegia. Eta bere beko masaila zorra. Hortzak, batzuk hortzei gabe, kasu honetan hortza gehienak dituzte. Baliogarria da ikusteko ere ze gaixotasunak zituzten, hortzak nola zaintzen zituzten, denak ariesakin, galdutako hortzak, kaskezur osoa. Hemengo zonaldea, sudur gainekoa. Ez daukanean horrelako, suabeagoa danean, lixoagoa, normalen emakumea da. Pixka nabarmenagoa danean, olako koskor txiki batekin edo, orduan gizonezkoa izaten da. Orduan gero ezurretan aditua danak, esango digu zer gindan gorputz osoa, zenbat gorputz desberdin dauden, emakumeak gizonak dian, umen kasuan garbia da baino gazteak, zaharrak, ezurraren arabera, nola dauden lotutak, bereiek ja badakite. Eta ja txostenekin batea zer dan egiten duguna, planoak. Guzti hau ikusteko, konturatzeko pixka bat nolakoa dan lana, ze faseak ditun, ze garai desberdinetan lan egiten degula,
pixkanaka jakin ere nola bizi zian, nolakoak zian, ze desberdintasun dituzte gaur egungo gizakiarekin. Hau da arkeologiako laborategia. Gaztanak ekartzen dira eta hemen dokumentatzen dira, argazkiak atera, datu baseetan sartu. Beste atal baduk, hau hemen beste zail bat dala teknologia eta digitalizazioa dala. Teknologia desberdinak erabiltzen ditugu. Aztarnategia dokumentatzeko, dronarekin adibidez, argazki erresoluzio handiko argazkiak atatzen ditugu, eta laserrekin, lidar sistemarekin ere, lur azala dokumentatu aldugu. Materialerik begira, dokumentatzeko, teknologia desberdinak ere erabiltzen ditugu. Adibidez, fotogrametria, honekin argazkiak atatzen ditugu 360 gradutan, eta horrela 3D modeloa lortzen dugu. Kasu honetan, zaharberritzeko prozesuan, honen 3D modelotik molde bat aterako dugu, berri bat egiteko eta jauregian jartzeko. Hemen oinatzak agertu ziren, antrakoterida, 15 milioiko animali batenak. Badaukagu beste teknologia bat, eskanerra. Hau da, erromatar garaiko txanpon bat, hori irakurri dezakezue nork egin duzun txanpon hau egitea. Oin dala 100 urte arte hemen katamotxak bizi ziren, honek erreplika dira, impresorarekin eginak. Eskaneatuta gero, egin dezakeguna da gizarteratu gure ikerketak. Gezi puntak, lantzak, honek dira aztarnategi ateratako materialak, honek replika dira, eskaneatuta gero, irudimentxotan eskaneatuta gero, zehaztasun handiarekin, atatzen ditugu impresorarekin. Hau da, gizaki baten femurra. Hemen egin duena da, lehenengo ordenagailuan eta hori eskaneatu dena, eta gero egiten duzu una rekonstrukzio bezala, ez? Txikian, en miniatura. Eta horrela divulgatu dezakezu eta egunertu ditazkezu gauza.